Hogeita bat ditu Sagardo eta Talo usain artean festa giroa nagusi da gaurkoan. Aiara de Urreta, konta iguzu. San Tomas dela eta feria eta festa eguna da Euskal Herriko hainbat zokotan abendoren 21 hontan. Bilbon eta Donostian ezik beste hainbat lekutan ere San Tomasak ospatzen dira. Gipuzkoan besteak beste Azpeitian eta Irunen eta Bizkaian Lekeition. 2 urteen ostean aurten bai San Tomasak bueltan dira eta hemen Bilbon areatza inguruak lehertzean daude. Herritarrak gainera gogotz ikusi ditugu eta baserritarrek ere pospozik gerturatu dira ona. Izan ere baserritarrentzat ezinbestekoak dira San Tomas bezalako feriak euren produktuak saltzeko. Hala ere, aurten San Tomas eguneko azokak ez du izan urteroko itxura, plaza berrian eta areatzan paratu ohi dira baserritarrak, baina aurten areatzan izango dira guztiak. Aiara. Baserritar trajes, talos, sagardoz eta txakolinez belaitu da Bilbo. Areatzan 228 etzolatxo jarri dituzte eta horretatik 137 ekoizlenak izan dira. Bilboko konpartzekoek egitarau oparoa antolatu dute. Irrati maratoia, txosna, dantza, gune gastronomikoa eta arratzaldean gainera elektrotzarangak eta Bilbo kantari taldeak kaleak gairotuko dituzte. Hala ere, San Tomas eguneko azokak ez du izan urteko itxura. Izan ere, plaza berrian eta areatzan paratu dira baserritarrak eta aurten areatza inguruan batu dira guztiak. Hala, enba sindikatuak aldaketa hori salatu du, azbaitira baserritarrak aintzat hartu. Horrez gain, Bilboko konpartzekoek salatu dute, udalak oztopatu egin dituela jaien antolaketa. Nera eguraldi ona daukagu eta dana primeran, dana joan da goizetik eta dana prestatzen eta joan gara eta pozik, jendea etortzen da alaitzu eta baina bai egon dela aputxu bet, bai ez gurekin bagarri baizik eta talogileekin eta dana dalakoekin egon da holako naste borraste bat eta jendea ez dago bat ere kontent, oso haserre dago, nolabait. Eta guzti hori bideratzeko azkenean egin beharko dugu zeo zer, bai udaletzearen partetik edo bai BBK Fundazioaren artean edo. Jai eguna baliatuta aldarrikapenak plazaratzeko eguna dute gaurkoa ere Bizkaibuseko langileek. Bizkaibuseko 5 enpresa azpikontratatutako 4 greba eguna dute gaur. Lanuzteak hainbat zonatako zerbitzuetan du eragina eta manifestazioa egingo dute Bilbon. Beste 2 greba egun deitu dituzte Amazonen Trapagarango zentro logistikoan hain zuzen olentzero iritzi bezperan. Lab sindikatuak abenduaren 22an zuen bihar eta etzirako greba egitera deitu ditu langileak. Hitzarmen propioa eskatzeko bestak beste. Gotzon Mardaratz, Lab sindikatuko Bizkaiko garraio sektoreko arduraduna da. Pantaiaren beste alboan daukagu, eguerdion Gotzon. Kaixo, eguerdion. Salatzen duzuenez, besteak beste, Amazoneko langileek ez dute hitzarmen propiorik. Lan baldintzak ere oso prekarioak dira eta aldi baterako lan enpresen bitartez betetzen dira gaixoaldi guzti horiek. Hainbat eta hainbat aldarrikapen horiek besteak beste nolakoak dira Trapagarango Amazoneko langileek dituzten lan baldintzak? Zorretzarrek lan prekarietateak nahi bezala dabil Amazonen adibide pilo dekogu. Adibidez, arduradunak dira lanaldi osoa duten pertsonak bakarra, gainerako kontratuak lanaldiaren 50% edo 50% murriztutak dira, lanaren gehiengo gauez egiten du, lan karga handia eragin zuzena daukala eta istripu pilo bat edukitzen dutela,
enpresa iruzurrez ari da fijo diskontinuekin egiten, eta agian potoloena dela komunaren joan bezain oinarrizko eskubidea guztiz kontrolatuta dago. Esan dezakegu bere jabea kokatzuen artean aplikazio bat dela eta egoera hau estres mental eta fisikoa eragin du eta horrelako langile osasun arriskua jartzen du estres eta antsietate eragindako patologiarekin. Baina prekarietatea Amazonen inguruan non nahi topa dezakegu. Azpikontratetan prekarizazio maila hori zoritzarrez igotze dutela. Estatutuko mesularitza hitzarmen kolektiboa erabiltzen dute, lanbideen arteko gutxieneko soldata kobratzen dute eta autonomo faltsu eta ETT-en bidez kontratatzen dutela. Baina hori gutxi balitz, langileak legez kanpoko legapen ari dago eta horrek are gehiago prekarietzatzen du lan harremanak. Adibidez, Amazonek ordutegiak ezertzen dizkie eta Amazonek bebai zigorra jartzen dizkie subkontrataren langilei eta Amazonen lan egiteko bere aplikazioak behartzen ditu bebai kontrolatzeko. Ez dakitzen bat denbora dugun elkarrizketarako, baina uste dut, adibide pilo dekogu entzulei ulertzeko nola den posible Jeff Bezos gizadiaren historiako gizonik aberaztena da eta nik esango nuke oso argi dela. Langile klasearen esplotazioaren esker, ingurumenaren eragin esker eta bere ingenieria fiskalaren esker. Hori da Amazonen zer den prekarietatea Amazonen borobil batean, eta batean. Bai, jakina da, ez da, Amazon bezalako erraldoi batik zenolako langileen eskubide urraketak egiten dituen, ez gurean bakarrik munduan zehar, zuk ere zerrenda luzea aipatu eta azaldu duzuna, eta hala ere, aurreko hilabetean Black Friday delakoan egindako greba izan zen, Europan lehena, zenolako irakurketa egiten duzu? Gure irakurketa oso argi dago. Labek Amazonen duen atal sindikala historia egiten ari da, sindikatu nagusia gara, Labek eskaintzen duen antolaketa eta borrokaren eredua bat egiten dute langileak eta egia esateko horrelako enpresa batean lan gatazka sortzea ez da bat ere erreza, baina plantillaren energiarekin eta langileak inoiz baino lotuta dagoenez, uste dugu dana dela posible. Adibidez, ez aipatu duzuen moduan, joan den Zindebermondei 24 orduz jarduera erabat gelditu zen eta 300 furgoneta baino gehiago geratu ziren aparkalekuan atera barik. Uste dugu antolakuntza eta borrokaren bidez dana dela posible eta hori da gure irakurketarik potoloena. Eta horren ildotik bihar eta etzirako deitu dituzuen mobilizazio eta greba egun horiek, ez dituzue hausaz erabaki gainera egun horiek, ezta? Bai, bihar eta etzi 3. eta 4. egunak izango dira, eta beti, zuk esaten duzu moduan, beti aukeratzen dikutugu pakete gehiago dauden datak, Zibermondai lehen aipatu duen bezala edo Gabonak esaterako. Zuek kontuen hartzeko, datozen 2 egunetarako 50.000 pakete inguru iretsiko dira Trapagaranera. Así que gomendio bat edo Maridomingi eta Olentzerori eta Galtzagorriari mezu bat bidali nahi diogu. Guk argi dugu borroka sindikala funtsezkoa da lan baldintzak duintzeko, baina kontsumo eredua birpentsatu behar dugu eta ezinbestekoa dala. Así que mesedez pentsu birritan eta kontsumitu zure auzoan. Uste dugu auzoko merkataritzan
ez duela arazorik izango entregarekin. Mezu horrekin agurtuko gara, Gotxon Mardaratz, ezkerrik asko. Bai, ezkerrik asko zuei. Eta bestalde ekonomiarekin jarraituta Bizkaiko metalgintzako korapiloak askatu barik jarraitzen du. Hala ere, beste aukera bat dute sindikatuek eta patronalak lan hitzarmenaren negoziazioan. Gehiengo sindikalak konpromiso hartu du beste eskaintza bat aurkezteko. Bizkaiko metalgintzako korapiloak askatu barik jarraitzen du. Hala ere, beste aukera bat dute sindikatuek eta patronalak lan hitzarmenaren negoziazioan. Espero duguna da, zeben beste jarrera batekin etortzea. Argita garbi, ikusita azken bileran etorri zen jarrerarekin, nahi duguna eta espero duguna da beste jarrera batekin etortzea. Abenduaren 14an bildu ziren azkeneko astebeteko grebaldia osteko lehenengo hartu emana izan zen. Patronalak aldiz ez zuela proposamen berririk aurkeztu deitoratu zuten. Gaur ekiko dugun bilera honetan, guk uste dugu eta berdin jarraitzen dugu patronalai tokatzen zaiola. Mugitza hor argi dakaguna da, erantzun potente batek, grebarenak, merezi zuela patronalak beste erantzun bat emotea eta ez zuela emon. Edonolare gehiengo sindikalak aurreko bileran konpromisoa hartu zuen eskaintza berri bat aurkezteko eta proposamen berria patronalak begionez ikustea espero dute sindikatuek. Luze jo du langatazkak urtebete daramatzate eztabaidatzen dituna eta 20 bilera eta 11 grebagun egin dituzte tarte horretan. Momentuz baina akordiorik ez, hala soka tinkotzen jarraitu ezkero, naiz eta negoziazioaren alde egin sindikatuek ez dituzte lanuzte gehiago baztertzen. Guk mobilizatzen jarraitzeko prest gaude eta greba eguna beharrezkoa baldin badira, greba egun gehiago egongo dira, baina gure ustez, gure proposamena, gaur bertan aurkeztuko dugun proposamena, negoziatzailea da, eta korapio hori askatzeko modukoa. Sindikatuek bat egin dute urtarrilaren 7an Bilboko kaleak betetzeko deiarekin. Manifestazioa egin dute Donostian, langileok bidean gara presoak etzerako lelopean. Sarek goretzi egin du eragileen arteko elkarlan hori. Gaur hemen Donostin sindikatuekin bildu gera, garrantzitsua iruditzen zaigulako, pauso positiboak ematen ari diren honetan ere, oraindikan, salbuespen legedi hau bertan bera geratzeok, elkarrekin parte hartzea, elkarrekin lan egitea, elkarrekin mobilizazioak antolatzea, eta garrantzitsua iruditzen zitzaigun ere bai, gabonek kontestu hauetan, eta urtarrilaren 7ari begira ere, Donostian mobilizazio hau deitzea, eta, jakin badakigu, oraindikan, Espainiako kartzeletan 13 preso geratzen dira Euskal Herriratzeko, baina salatu nahi duguna da, gradu profesioen ibilbidean, oztopoak aurkitzen ari direla etengabe, legedi arrunt hori praktikan jartzeko, preso asko dira 3. graduan beharko luketenak, eta 3. graduan daudenak ere bai, aurrera egiteko, oztopoak etengabekoak dira, eta asko 2. gradurako erregresioa eta kartzela bueltatzeko agindua izan dute, eta beste preso batzuk oraindik horren zail ere badaude, beraz, egoera horren larritasuna. Ezen propio bat ere gaurkoan, Jesusa Arostegi zendu delako, Josean Lazaren ama eta gerra zikinaren ikur bizia. 12 urte behar izan zituen Jesusa Arostegik Josean zemean nola hil zuten jakiteko eta bizitza osoa joan zaio Jose anaiari egindako arkitu gabe. Gaur arratsaldean egingo da hileta Tolosako Santa Maria parrokian.
gai ez aldatuta, botereen arteko krisi betean dago Espainia. Auzitegi konstituzionalak botereen arteko krisia eragin duen erabakia plazaratu eta gero konstituzionalak baliogabetutako bi zuzenketen edukia lege proposamen batean jasotzea da orain Espainiako gobernuaren asmoa. Asteon Kongresuan erregistratzeko, urgentziaz tramitatzeko. Lege proposamen berri hori aste honetan bertan erregistratu daiteke, talde parlamentarioek akordioa ixten baldin badute. Iturri desberdinen arabera, Auzitegi konstituzionalaren erabakiaren ondotik, batasun handiagoa dute, ebazpena bidegabekeria izan dela uste dutelako. Eta nazioartean Peru izan da azken asteotako albiste, Pedro Castillo presidente ohia atxilotu zutenetik protestak eta tentzioa areagotu besterik ez delako egin, estatu kolpe leun bat bizi izan du herrialdeak, parlamentutik eginikoa, eta bero satruzteki nazioarteko kazetariak emango dizigu gertatutakoaren gakoak. Egoera hobeki ulertzeko garrantzitsua da Peruko antolakuntza eta Peruko testuingurua ongi ulertzea eta ezagutzea. Horregatik atzera eginen dugu, kasu honetan, indarrean dagoen konstituzioari buruz hitz egiteko. Konstituzioari Fujimorik sortu zuen, zeinetan gobernatze demokratikoa ez zen oso ongi edo oso argi gelditzen, eta diktaduretan sortutako konstituzio orotan gertatu bezala ez da erreza, oinarri horiekin herrialde demokratiko bat eraikitzea. Pedro Castillok beraz, hauteskundeak irabazi bai, baina boterea ez zuen eskuratu. Eskuineko alderdiek komunikabide eta bestelako instituzioen babesarekin ez dute herrialdea ezkerretik eraikitzeko aukerarik eman. Kasu honetan, Kongresuan proposamenak aurrera ateratzeko zailtasunak azpimarratu beharko genituzke beraz, alderdien arteko ados jartzeko ezintasunagatik. Orain hori jakinda, orain bai, hilaren 7 eginen dugu salto, protesten pizgarria zein izan zen jakiteko. Pedro Castillo presidentearen aurkako 3. zentsura mozioa eman behartzen, eta mehatxu horren aurrean Castillok ahots dardartiz mezu bat bidali zuen. Kongresua desegiteko agindua eta larrialdi gobernuaren martxan jartzea aldarrikatu zituen bere esanetan demokraziaren mesedeetan. Baina ezin dara armatuek, ez da Polizia Nazionalak, ez da bere alderdiak ere, ez zuten erabakia begionez ikusi eta Castilloren atxiloketa agindu zen. Dina Boluarte izendatu zuten orduan presidente. Hasieran esan zen, transiziorako presidente bat izan entzela, baina Boluartek adierazi zuen agintaldia bukatuko zuela. Hau da, 2026 arte egon entzela estatu buru gisa. Hau Kongresuan ari zen gertatzen, eta bien bitartean herritarrak kalera atera ziren. Herritarren erantzuna ikusita orduan Boluartek hauteskundeak aurreratu eginen zituela adierazi zuen, 2024ra aurreratuko zituela, eta ordutik 2 aste latz bizi izan ditu herrialdeak, segurtasun indarren eskuhartze bortitzak ia 30 hildako utzi ditu, gehienak Aiakutxon eta Apurimaken. Irudia gainera deigarria da, ze hildakoak ez dira Liman eman, ez dira hiriburuan eman, kostaldean eta mendialdean eman dira, batez ere nekazaritza gaientzen den eremuetan. Eskakizunak bestetik badira mordo bat, batetik berriki eman diren gertaeren arira kargugabetzearen eta Castilloren atxiloketaren aurka, baina manifestazioen ondoren eta ikusitako irudi amorragarrien ondoren, kale militarizazioaren eta segurtasun indarren indarkeriaren aurka ere altxatu dira. Hortaz gainera, urtez urte pairatu duten ustelkeria politikoaren aurka egiteko ere atera dira kalera, que se vayan todos lemapean gainera. Kontuan izan, herrialdeak 7 urtetan 6 presidente izan dituela eta ustelkeriaren mamuak bustita egon direla asko. Beraz, hauteskundeen hitz gutxitan, hauteskundeen aurrerapen bat eskatzen dute eta asamblea konstituziogile baten eratzea aldarrikatzen dute manifestariek herrialdea berritzeko helburuarekin. Horiz izango litzateke testuingurua, Bero Satruztegi, eta zer dago estatu kolpe honen atzean, zein helburu du? Boterean egon ondoren Dina Boluartek jada egin ditu aldaketak gobernua berrerekitzeko asmoarekin. Hala nola Pedro Angulo lehen ministroa kargua betu du eta honen ustetan Boluartek karguan
boterean jarraituko du, kargua uztea violentoei arrazoia ematea litzatekeelako. Honen arira gainera, presidente berriak adierazi du bere ustetan neurri egokiak hartu direla liskarrei aurre egiteko. Segurtasun indarrei perdigoiak erabiltzea debekatu zaie, naiz eta sare sozialetan ikus daitezkeen bideoek eta irudiek bestelakoa erakutsi, eta horren ordez gas negar eragileak erabili ditzaten eskatu zaie ia 30 hildakoren ondoren. Boluarteren hitzetan bizitza eta osasuna zaintzeko helburuarekin hartutako erabakia da honakoa. Hauteskundeak aurreratzearena baina ez da oso argi gelditu. hasiera batean aipatu bezala, agintaldia bukatuko zuela adierazi zuen, hau da 2026 arte egonen zela adierazi zuen, ondoren 2024ra aurreratuko zituela esan zuen. Orduan ikusiko da hurrengo asteetan erabakiek zen norabide hartzen duten. Momentuz Boluartek esan du gobernu berria nolako izatea nahi duen, politikoagoa bere hitzetan, eta helburua izanen da elkarrizketen artean zubiak eraikitzea. Eta orain protestak tarteko ia 30 hildako dagoeneko zenbatuta, zer espero daiteke Boluartek 4 urtez irango du boterean? Kastillok 16 hilabete eman ditu boterean, eta jada 51 kausa judizial ditu ustelkeriagatik. Horrek ere errezeloa sortu du noski bere alderdikidengan eta baita bere hautesleengan. Jessica Zorogastua kazetariak estatu kolpe saiakeraren atzean egon daitekenari buruz hitz egin du, eta bere ustetan Kastillok ez zuen bere egoera ongi aztertu eta sostengu faltari ere ez zion jaramonik egin. Gainera, politika arloan esperientzia faltak ere ondorioak ekarri dizkio. Horregatik, beraz, kongresua desegitearen ideia bertan bera gelditu zen. Orain helburu nagusia, behintzat, hauteskundeak aurreratzea da horretarako, baina konstituzioa aldatu egin beharko da. Eta horrek denbora eskatzen du. Gainera ikusteko dago manifestarien gainerako eskakizunak kontutan hartzen diren, eta asamblea konstituzio egilearen eratzea egitate bihurtzen den. Momentuz ez dago batere argi zein izanen den Peruko etorkizun politikoa. Eskerrik asko Veronika Satrustegi, eta gurera itzulita aurten San Telmo Museoak 120 urte bete ditu. 1902 urrian ireki zituen ateak, eta horri buruz sakonean aritu gara Karmele Barandiararekin, museoko garapenaren eta publikoaren arduradunarekin. Horrekin utziko zaituztegu, eta segituan itzuliko gara eguneko elkarrizketa nagusiarekin. Gaurkoan gurean izango dugun Nerea Kortajarena, EH Bilduren legebiltzarkidea. Orain arte. Donostiako Bihotzen Urgulen Magalan San Telmo Museoa aurkitzen da, eta 2022 honetan 120 urte bete ditu. Bueno, San Telmo Museoan gaude, hau da Euskal Herriko Museo Zardena. Duela 120 urte jaio zen, 1902an. Donostia talde bati esker, ze donazioen bitartez jaio zen museo hau. Garai hartan erakusketa desberdinak iten zituzten, eta batez ere turismoari begira. Eta, momentu baten eskatu zuten giza talde honek eskatu zion udalari egoitza bat eukitzea museo bezala bihurtzeko. Beraz, udalak utzi zituen bi lokal, zentruan, eta hala jaio zen. Dela 1902an. Badu beste hito importante bat museo honek, ze 1922an egoitza ontara etorri zen, San Telmo Museora, hau da, Dominiko konbentu bat, 16. mendekoa. Ona etortzean nolabait erantzuten zion garai hartan zeuden museo europeak tipikoai, ez? Hau da, museo bat bilduma oso desberdinez osatua, bat zeuden objektu arkeologikoak, etnografikoak, historikoak, artistikoak eta bat. Hau zen, europeak museoen prototipo bat, garai hortako prototipo bat esango genuke, ez? Museo honek izan zuen garai bat eta gerra zibila ostean, batez ere oso garai importantea ze hemen, hau izan zen zientzia elkarte eta arte elkarte desberdinen sedea, egoitza. Hau da, hemen biltzen zian Real Sociedad Vascongada de Amigos del País, Sociedad de Ciencias Arantzadi, Eusko Ikaskuntza eta Asociación Artística de Gipuzkoa.
Hirugarren momentu berezia esango genuke dala 2011an, ze, azken urtetan museoa sartzen hasi zen, bai eraikuntza aldetik eta bai kontzeptu aldetik. Hori ere Europear museotan gertatu zen. Eta zer egin zuten, danak aldatu eta modelo desberdinetara jo. Gure kasuan, Santelmok erabakizun Euskal Gizartearen museo, bezala bihurtzea. Honek zer desan nahi du, erakusten da, ze izan den Euskal Gizartearen historia, horre historiatik aurrera, eta ze ardura edo preokupazio ditun gaur egungo gizarteak gaur eta etorkizunari begira. Ibilbide hortan ikus daiteke iragana ze lotuta dagoen gaurkotasunarekin ere bai. Ze iraganean gertatzen zian gauzak, hau da, balearen arrantza, hitz egiten dugu arrantza modu batez, ekonomia konkretu bati buruz, eta horrekin hitz egin dezakegu gaurko ekonomiari buruz, eta ze gizarremanak eta egon zitezken garai hortan edo garai hontan ere, ez? Ibilbide guztian, erreferentzia daude iragana eta gaurkotasunari begira. Eta gero horrekin lotzen dugu ere gure hausnarketak etorkizunari begira. Santelmon ibilbidean ikustenean gai guztiak beti erreflejoa dute ere dinamiketan. Orduan, ikus dezakezu nun hasi zen bizitzen, Euskal Gizartea, ze pentsamendu espiritualak zituen, ze ekonomiatan bizi zen erromatarrak etorri zianean. Santelmoko ibilbidean ezagutu ditezke zeintzuk izan ziren Euskal Gizartearen erronkak garatu alizateko denboraren zehar. Eta ikusten dugu erronka horiek izan ditezkela gaur egun ere dauden erronka asko bezala. Gaur egun hitz egiten badegu klima aldaketari buruz, hor ikusten dugu ferrerietan eta balantzeko nola lantzen zuten paisaia eta nola mozten zituzten zuhaitzak adibidez. Balearen arrantza ikusten badegu, hitz egiten ari gea ekonomia mota batetaz, eta nola aldatu izan dan, eta arrantza nola aldatu dan historian zehar, eta gaur egun ditugun zehar erronkak arrantzarekin, eta ikusten ditugu ere gerra zibilak, bai 19. liberal eta karlisten gerra, eta Frankoren gerra zibilarekin, gauza asko ere alderatu ditzakegu gaur egungo errealitatearekin. Eta, ibilbide azkenean da, Euskal Herriaren momentu kritiko horiek zeintzuk izan ziren aurrera jarraitzeko. Eta ibilbidean ere ikus dezakegu sormen artistikoa, noski. Ere artearen evoluzioa 19. mendetik gaur egun arte, eta azkenean ere gizarte kreatiboa gea ere, eta hemen du bere reflejua. Santelmo esango genuke dela iragana, gaurkotasuna eta etorkizunaren lekua. Eta ikusten dugu bisitariak ala nola ibiltzen diala modu oso naturalez, 16. mendetik pasatzen dira 21. mendera konturatu gabe. Orduan, Santelmoren funtsa hori da, eta bere borondatea hori da. Iragana, gaurkotasuna eta etorkizunak bat egitea, zedana behar dute bere ibilbiderako. Komposizio guzti horrek, nolabait egiten du Santelmoren sinfonia, ez? Begirada oso desberdinak, ibilbide oso desberdinak, baina azkenean dana ikusten dugu dela bat. Azpimarratuko nuke baita ere argazki liburuen bilduma. Hori liburutegian dago eta edo horretorri diteke ikustea. Bilduma hau Gabriela Zendoiaren deposito bat da, eta irekita dago jendeak begiratu alizateko. Oso kuriosoa da, hemen ere berriro ere lotzen dugu artea edo espresio artistikoa gaur egungo errealitateekin, ez? Argazki liburua azken finean hori da. Argazki gintzaren bitartez eta literaturaren bitartez bidai bat kontatzea edo sentimendu bat edo espresio pertsonal bat ere. Santelmoren ezaugarrietako bat da konplexutasuna, bai kolekzio aldetik, bai eraikuntza aldetik, eta diversidadea. Hemen gauza asko kabitzen dira,
kolekzioak oso desberdina dira, baina jarduerak ere bai, eta publiko motak ere bai. Baina, batez ere, Gipuzkoa eta Donostiaren museoa da. Hemen danok lekua aurkitzen dute, bai bisita bat eginez, o paseatuz, edo konferentzi batea etortzen, edo erakusketa bat dastatzen. Eta turismo publikoarentzako oso museo aproposa da, ze askotan bai bisita liburutan idatzita, edo bai rezepzioan beraiek zuzenean esan da, kanpoko jendea etortzen denean eta San Telmo ezagutzen duenean, askok eta askok esaten dute, orduan ulertzen dut zer den euskal gizarte edo kultura hori. Orduan, hemen nolabait ematen dira, hemengo lurraldeko referentzia oso ona, ez da? Eta gero, baditugu publiko oso desberdintzu, eskola publikoa hori badago, eta gero talde sozial edo talde inklusiboak esaten dugunak, gero eta gehiago etortzen diana, zen museoak ere, oso aukera desberdinak anitzak ematen ditu modu batera edo bestera ezagutzeko museo bat. Zintzilariekin ere bat gaude, eta bai artistekin ere bai, eta publikoa ere anitza da, eta lehen esan bezala museo oso komplexua eta diversoa danez, gure publikoa ere da oso diversoa. Urtean egiten ditugu gutxi gora bera 280 jarduera eta 8 erakusketa temporal, eta hoien bitartez dinamizatzen ditugu gune hauek. Jarduerak izan ditezke konferentzia edo debateak, gaurkotasuna hor asko lantzen dugu, eta zer erronka dauden etorkizunari begira. Daramago 10 urte kanbio klimatikoari buruz hitz egiten, edo feminismari buruz, edo giza eskubidei buruz, edo migrazioari buruz, eta hor ikusten dugu, eguneroko edo gaurko museo badala, eta aportazioak ere egin ditzakegula. Hemen importantena da, jendea etortzen denean museora, nolabait sartzea modu batez eta ateratzea beste moduz, ez? Eta ateratzea igual galdera batzuk eginez bere buruari. Hori da San Telmoren arrakasta. Amaitzeko, San Telmoren leloa zatozu gana da. San Telmo zure museoa da, gure museoa da, zure gunea da, zure lagunekin etortzeko lekua da, edo norbait berri ezagutzeko lekua da, edo zerbait berri ezagutzeko lekua da. Inbitatzen zaitugu San Telmora etortzea, ze San Telmo zuzea. Eta gunero legez, eguneko elkarrizketaria eta irekiko diogu, horretarako gaurkoan gurekin dakoagu Nerea Kortajarena, Euskal Herria Bilduren legebiltzarkidea, ongi etorri. Ongi etorri zuen ere, eskerrik asko. Donostialdeko esian piztutako krizia bideratzen hasia dela, horixe dio Eusko Jaurlaritzak, zerbitzu buruekin bilerak egiten ari dira, horixe aurrera doazela, korapilo askatuko da? Ez, esango nuke ezetz. Esango nuke bilera izan da ere, esnatzean elefanteak hor jarraituko duela. Ze, egia da, Donostialdeako esian piztu den sua oso su ikusgarria izan dudala, eta zarata handia eragin duena, baina esango nuke hemen arazoa lehenagotik ere badatorrela, honek izan du horrelako esplosioa, baina, klaro, bilera batek honek horrelako egoerak ez ditula konpontzen, ez? Donostiako esiaren aurretik izan genuen Basurtoko unidade kirurgikoaren afera, aurretik Bidasoako ospitaleko unidade kirurgikoarena, esango nuke azken aldi honetan bata bestearen atzetik joan direla suak pizten, era batean edo bestean su horiek nolabait amatatzeko saiakerak egiten dira, baina ez zaio heltzen hemen benetan oinarrian dagoen arazoari, eta da Osakidetzak badituela arazo estruktural batzuk, eta horiei heldu ezean, egun gutxiren barruan izango dugu beste sute bat, Donostian edo beste leku batean. Gainera gai honen inguruan, Gotxoren Sagardio osasun sailburuak legebiltzarrean, Eusko Legebiltzarrean emandako azalpenak ez dituzuen nahikotzat jo, zuen ustez eskasak izan dira, ez ditu galderak bazteatze erantzun, zer espero zenuten?
Gure azalpenik ez du eman. 2 aste pasa ditugu, gogoratu nahi dut, agerraldi hori talde guztiok eskatu genuela, ondoren etorri izan bere eskaera, eta printzipioz konpromisoa zan, edo azaldu zitzaiguna zan, eman beharreko azalpenak eman zirela. Han esan bakarra da, karpetazo emate zitzaiola gaiari, nolabait horrelako kargu gabetze horiek normalak direla, horrelako erakundetan, patada palante esaten dan bezala, eta segi aurrea, karpetazoa gai honi azalpenak, ez ziren eman, galderak egin ziren, jakiteko zein dan oinarrian, auzi honen oinarrian dauden auziek zein diren, edo zeintzuk diran konponbidean jartzeko egingo diren planteamenduak, eta azalpenik etzan eman, Aurretik entzun genuen Urkullu lehendakaria ere, egun berean egindako elkarrizketan, berak esan zuen, agian, hori kuriosoa da, agian autokritikaren bat egin beharko litzakeela, eta agian bazegoela komunikazio arazo bat, baina autokritika hori ez zuen Sagardui sailburuak egin, ez zuen inolako azalpenik eman, eta uste dut 57 zea burutik burutik 42 agertzen dutenean, planto egiten dutenean, komunikazio arazo bat baino gehiago dagoela ikusten dela. Eta bestetik uste dut herritarrek gure egunerokoan eta osasun sistemara jotzen dugun baitartean ikusten dugula hemen dauden arazoak komunikaziotik haratago doazen arazoak dira. Atzo bertan jakin genuen, orain gabonetan, 80 ambulategi itxiko direla, lehengo urtean baino 28 gehiago. Uste dut edozein herritarrek bizi duela, nola gero eta zailagoa den, mediku batekin hitzordua lortzea, nola luzartzen diren espezialisten deiak, eta esango nuke, arazoak pilatzen ari direla Osakidetzan, arazoak handitzen ari direla, eta handitzen ari direla horrekin batera seguro pribatuak ez. Esaten duzunaren arira, Osakidetzan murrizketarik ez dagoela, hori ze baieztatzen saiatzen dira behin eta berriro Eusko Jaurlaritzatik, baina gizarteak duen iritzia oso bestelakoa da. Nik uste dut, realidadea ukatzearekin oso zaila dela benetan dauden arazoei aurre egitea, eta murrizketena konstatazio bada, egunerokotasunean anbulategi batera joan behar duten herritar guztientzako, gaixo kronikoentzako, edo espezialidade baten beharra duten guztientzako. Danak ikusten ari gara, nola luzatzen ari diran itxaron zerrendak, nola gero eta zailagoa den, zesanik ez, pediatra batekin zita bat lortzea, murrizketa, horiek hor daude. Entzuten nuen, atzo bertan uste hemen EAJ-ko kide bat izan duzala, eta esaten zuen urtetik urtera aurrekontuak handiagoak dira, nik justo atzo ariketa hori egin nuen eta ikusi nuen nola konparaketa egiten baldin badegu 2022 eta 2023ko aurrekontuen artean badagoen igoera bat, baino aztertzen baldin badegu Jaurlaritzak benetan gastatzea aurre ikusita daukan dirua 2022an, denboraren poderioz ematen diren kontuen inguruko gastuei erreparatuta, konturatuko gera 221 milioi gehiago gastatu direla 2022an, 2023rako aurre ikusiak dauden kantitateak baino, ez? Orduan, klaro, aztertzen baldin magoaz, esaten dugu, diru gehiago inbertitzen ari da, diru gehiago inbertituta, ditugun ageriko arazoak edukita, eta herritarrek bere bizitzetan pertsibitzen eta ukaezinak diren arazo horiek edukita, uste dut hausnarketa bat beharrezkoa dela, ze diru hori agian ez da behar bezala gastatzen ari edo kudeatzen ari. Hemen nik uste dut badirela bi arazo oso nabarmenak direla. Batetik, Gotzone Sagarduik bere garaian uda aurretik iragarritako kultura aldaketa hori gauzatzen ari dela, eta kultura aldaketa hori eufemismo bezala erabili zuela, baino privatizazioetaz hitz egiten zuela, desmantelamentu batzuetaz hitz egiten zuela, murrizketaz hitz egiten zuela, eta hori ikusten ari gera nola egunerokostasunean, arreta gunetako ordutegiak murrizten direnean, edo orain bezala ez, ambulategiak itxiko direnean ikusten dugu nola gauzatzen ari den hori, eta daukagula gobernantza eredu oso vertikal bat hartzen diren erabakiak, eta berdin du hemen gainuntzeko gaietan aditu eta aritu direnek esaten dutena, ez? Erabakiak hartzen direla goitik bera,
eta jarraitu egiten dugula. Eta hori esango nuke dela momentu honetan, Osakidetzak daukan arazo nagusiena urtetan agian, bizi izan du da errentetatik, ez? Baino gauzik edo diamantik onena ere zaintzen espaldin bada, eta beharrezkoak diren aldaketak eta inbertsioak egiten ez badira, eta garai berrietara egokitzen ez badira, danak bukatzen dute balioa galtzen, ez? Eta esango nuke badala garaia, Osakidetzak dituen benetako arazo hori heltzeko, autokritika egiteko, profesional horiekin esertzeko, gogoratu nahiko nuke bain gutxi, txalotu egiten genitula, balioan jartzen genuela bere lana, dana zala eskerrona, eskerron hori bilakatu dadila entzute ariketa bat, bilakatu dadila autokritika, eta jarri gaitezen ja, Osakidetzak benetan muinean dituen arazo horien konponbidean, osasun publikoa dagoelako jokoan. Bihar zuzen onartuko dira EAeko aurrekontuak, PSeren eta EAJaren gehiengo osoarekin, Euskal Herria Bilduk zer bozkatuko du? Kontra, ze aurrekontu hauek, nik uste dut, gobernua ez dala momentua ondo irakurtzen ari. Osakidetzarekin gertatzen den bezala hainbat alorretan ditugu disimula edo makilatu ezin daitezken arazoak, ez? Gazten emantzipazioari dagokionean, lehengoan ikuste genuen, ez? Emantzipazio Europakoa, emantzipazio adinik altuena dugu. Ikusi dugu nola 10 urtean izugarri aldatu gutxitu diren gazteen soldatak, ez? Eta ikusten dugu baita ere gazteek beren soldaten 80% bideratu behar dutela etxebizitza bat erostera. Eta horren aurrean planteatzen zaiguna da, neurri izar bezala planteatzen zaiguna da, pentsatzen ari diren neurri bat. Etxebizitzari dagokionean ere, uste dut, izugarrizko igoera baten aurrean gaudela, eta ez dakiz zer gehiago gertatu behar den, prezioak ikusita, ulertzeko, erabakiak hartu behar direla eta neurriak hartu behar direla etxebizitzaren prezioari muga bat jartzeko, eta hori bestela beste hainbat arlotan, ez? Eta aurrekontu hauek ez diote egoera horri erantzuten. Nolabait hemen irudidu berdin dela ze pasatzen den herri honetan, pandemia bat edo inflazioak eragiten duen krisi izugarri bat, aurrekontuek beti jarraitzen dutela eskema berdina, ez? Eta hemen araua dela disiplina presupuestarioa mantentzea, ez? Eta egoera horretan aurkeztu zaizkigu aurrekontu batzuk oso kontinuistak direnak eta oso konservadoreak direnak, eta gainera aurkeztu baino lehenago kadukatuak jaio direnak, ez? Ze ikusi genuen aurkeztearekin batera sailburu batek, Arriola sailburuak, esan zuela, berak garraioan ematen ziren deskontuak mantentzearen aldeko autua egingo lukela, eta gainera aurrekontuetan bazegoela margena, ez? Ikusi genuen beste sailburu bat aurrekontuetan ez zegoen neurri bat iragartzen aurrekontuak aurkeztu eta astebetera, ez? Horrelako gauzak ikusi ditugu prozesu honetan. Eta ikusi dugu baitaren nola Jaurlaritza gero ibili behar izan duen negozia ezin diren zenbait gauza, aurrekontu horietan zuzenketak egin ahal izateko, ez? Hauek kadukatuak jaiotzen diren aurrekontu batzuk dira, aurrekontu handienak bertzela iragartze zaizkigunak, lehen urtean gastatu denaren gastatutakoa baino txikiagoa da, 85 milioi gehiago ejekutatu da urtean zehar, oraingo aurrekontua baino. Beharrak agerian dago goraka egiten ari direla, ikusten ari era Osakidetzan, etxebizitzan eta hainbat alorretan. Dirua badago, remanenteak potoloak ditu, rekaudazio rekorren aurrean gaude, arau fiskalak erorita daude Europan aurten, ez? Ematen dirako elementu oso importanteak benetan duguna egoerari politika publikoetatik erantzuteko. Eta falta da elementu garrantzitsu bat, eta da ambizioa eta lidergoa. Eta hori egonezean, ditugun arazoi erantzunik ez diete emango aurrekontu hauek, eta guk horregatik ezezko bozka emango dugu, hortaz aparte dago, prozesua nola burutu den eta ze borondate egondu diren negoziaketa baterako. Biharkoan ere onartuko da, diru sarrerak bermatzeko errentaren erreforma hori, Elkarrekin Podemos eta EAJaren babesa izango duena. Euskal Herria Bildu abstenitu egingo da, zein iritzi duzue beraz honi buruz? Guk abstentzio kritiko batera joko dugu, guk uste dugu hortan ere aukera bat galdu dugula, ez? Ze momentu honetan,
bagenuen aukera bat, edo guk behintzat, perspektiba horrekin heldu genion eztabaida honi, datorren hamarkada baterako gure babes mekanismoaren diseinu berri batera joateko, ez? Kontutan eukita, leheno esan bezala, pobrezia eta desberdintasun sozialen poltsak handitzen ari direla, zaurgarritasuna ere zabaltzen ari dira, diru-sarrerak bermatzeko errentari ezer kendu gabe ikusi dalako ahuldadea erakusten ari dela pobrezia kasuei erantzuteko eta honen intentsidadea ere murrizteko, eta batez ere transizio handiei erantzun beharko diegulako datozen urtetan horrek gure bizitzeko moduak eta gure ekonomia aldatuko dituelako eta horrek beste eskakizun batzuk ekarriko dituelako. Orduan guk uste denun, nolabait etorkizuna haustura sozialik gabe eraikitzeko beharrezkoa genula mekanismo hori zeratzea, ez? Epe luzerako perspektiba horrekin berdiseinatzea. Aurrean aurkitu dugu gobernu bat, segura asko planteamendu askoz ere etorkizunerako ikuspegi kamutxeago batekin aritu dena, eta batez ere klabe batekin aritu dena baita ere kasu honetan, eta da disiplina presupuestarioarena, ez? Orduan, hauek erabaki dutena da, eta azkenean Podemosen babesarekin erabaki dutena da, egun dagoen babeserako partida ez handitzea. Madridetik babeserako etorri den diru hori aurrezki moduan erabiltzea, eta hortzegon partida berdinan nolabait hobeto banatzea, ez? Baina finean bermatu dutena da gehiago ez gastatzea eta etorkizunean ere gehiago ez bermatzea, ez gastatzea. Eta guk uste genuna hau zala momentua, nolabait babesa zabaltzeko, hobeto babesteko eta kanpotik zetorren diru hori baliatzeko, esfortzu propioa mantenduz, ariketa hori egin ahal izateko. 116 emendakin aurkeztu genituen, nolabait legebiltzarrera etorri diren eragile guzti horiek gurera ekarritakoak. Ikusi dugu gainera nola prozesu honetan eta lege honetan leheno ezinezko ziren zenbait planteamendu jaso egin diren, eta horregatik badakigu egin diren beste planteamendu batzuk ere egingarriak direla, gauzagarriak direla eta beharrezkoak direla, baino ez zaie erantzun nahi izan. Eta, perspektiba horretan, gure erabakia izan da, abstentzio kritiko batera joatea, tamalez, diru-sarrerak bermatzeko errentaren sistema oso erasotua izan delako, eta herritarren iruditegi kolektiboetan, eraikia dagolako diru-sarrerak bermatzeko errentaren, eta honen onuradunen inguruko iritzi bat, urtetan gota malaiako estrategia batetik eskuinak elikatu duena, baina baita ere beste alderdi batzuk nolabait era zibilinoago batean ere elikatzen lagundu dutena, eta guk ez du babes sistema nolabait zalantzan jartzea nahi, uste dugu aukera galdu badala, baina herritar horiek eta onuradun horiek merezi duten errespetuagatik eta babesagatik, abstentzio kritiko horretara jo dugu, baina hori esan bezala guretzako hau aukera galdu bada. Beste lege bat, hezkuntza legea, horren zirriborroaren aurka greba egunak izan dira azken hilabetean, sindikatuek deituta nola jasotzen ari zarete legebiltzarkideek eragileetatik jasotzen ari zareten kritikak eta ekarpenak ere? Nik uste dut argi geratzen ari dena da lege honen bueltan edo hezkuntza sistemaren eraldaketaren bueltan interesa handia dagoela, ez? Ze, legebiltzarrean akordio guretzako importante bat erdiestea lortu zen pasadan apirilean, ikusi dugu nola eragile desberdinak etorri diren legebiltzarrera bere iritzia ematera, ikusi dugu baitaren nola sindikatuek langileen aldarrikapenak eraman dituzten kalera, ikusi ditugu ikasleak ere aldarrikapen horiek egiten, eta horrek guretzako ekartzen du konstatazio bat, eta da, badagola kezka bat herri honetan hezkuntza sistemaren inguruan, eta nolabait jendeak implikazio hori baduela horrekiko, ez? Eta guk bizi ditugu, iritzi guzti horiek, nik uste normaltasun guztiarekin. Hau prozesu sakon bada, eraldaketa prozesu sakon bada burutu behar dena, eta horregatik uste dut, iritzi desberdin guzti horiei, bide eman behar zaiela, entzun egin behar ditugula, arretaz entzun behar ditugula, eragile guzti horiek egindako ekarpen horiek eta planteatutako guzti horiek, eta orain erronka izan behar dela, apirilean lortutako akordio hori, nolabait testo juridiko akorde batean edo bat datorren testu batean jasotzea, ez? Lege hon bat eduki alizatea eta hortan aleginduko garagu, eta desde logo gure saiak ere izango da baita ere eragile guzti horiek hemendik aurrera ireki beharko den prozesu horretan ere egotea. Adierazi dugu baita ere, aurkeztu edo ezagutu dugu, orain arte ezagutu dugun lege zirriborro horretan gure ustez
bazirela zehaztasun falta batzuk, tartean adidez lege honen gakoetako bat izan behar duen, edo akordioaren gakoetako bada den hezkuntza zerbitzu, Euskal Hezkuntza Zerbitzuaren zehaztapenak falta genitula, eta uste dugu horiek zehatz mehatz egon behar direla, nolabait finantziazio publikoa jasoko duten zerak eskolek edo zehatz-meak ze arau bete behar dituzten jakin behar dela, segregazioaren kontrako neurri horiek legez arautuak egon behar dutela, bermatu egon behar dela euskalgintzako eta kultura arloko eragileek esaten duten horiek kultura transmisioan planteatutako horiek jasotzea, eta lurraldeen arteko barne lan hori egin ahal izatea ere bermatu egon behar dela lege horretan, eta hortan saiatuko gera gu hemendik aurrera irekitzen den prozesuan ere. Gezaldatuko dugu gaurkoa abenduaren 21 delako, San Tomas eguna, eta pandemiaren ostean ospatzerari delako egun handia Euskal Herrikoen bate txokotan, batez ere ekoizlentzat egun berezia da gaurko ez da. Gainera ekoizleek, orain lehen sektoreko ekoizleek bizi duten egoerarekin, uste dut baita ere badala beraien egoera eta beraien etorkizuna aldarrikatzeko egun bat ere ez. Ze horre indisimulableak diren egoeran artean lehen sektorearena dugu, oso egoera gordinean daude, eta gainera etorkizunera begira badakigu elikagaiekiko menpekotasuna handia dugula, eta lehen sektore horretan diharduten profesional asko eta askok erretiro hartuko dutela datorren hamarkadatan, eta hortan ere buru belarri aritu beharko ginak pentsatzen, ez? Bitartean beste batzuk segura asko festan egongo dira, festagiroko eguna delako gaur, egun oso polita, ni Donostiarra naiz, oso egun polita da, baina hori ere ezin asko. Inflazioa ere agian akaso ikusiko dugu gaurkoan, nabariko da gaurkoan ere. Nabaritzen dugu egunerokotasunean, ez? Eta horrelako egunak ematen direnean, beti ere ikusten dira, prezioen gorakada hori, gabon egunak datoz eta horrela egiten dira bestelako gasto bereziak eta ikusten ari gara baita ere, gure egunerokotasunean inolako lujorik hartu gabe nola garestitzen ari den bizitza, nola milaka herritarren segurtasun vitala hankaz gora dagoen, eta horregatik da hain importantea ere politika publikoetatik segurtasun sare horiek eraikitzea. Madrilera begirare jarri behar gara, egunotako krisi instituzionala piztu delako, hain zuzen auzitegi konstituzionalak horixe auzitegi konstituzionala berritzeko bide parlamentario hori eten duelako konstituzionalak berak, nola definituko zenuke gertatzen ari den guztia? Uste dut eskandaloa dela. Ez da berria, Euskal Herritarrontzat, Euskal Herritarrok bizi izan dugu guren eskubide, oinarrizko eskubideak zapalduak aurkitzea, eta horrekin gehiengo parlamentarioak ere aldatzea, ezagutu izan dute katalanek ere, baino horrek ez dio larritasunik, ezaguna izateak ez dio larritasunik entzen kontuari, eta uste dut, benetako eskandalo baten aurrean gaudela, ez? Azken finean, iraulgita dagoen epaitegi batek, gehiengo era demokratikoan, era legitimoan, aukeratutako gehiengo batek, onartutako lege baten tramitazioa eta azken bozka galerazi du. Uste dut, epaitegi hori bera, demokraziaren limitetatik kanpo kokatu dela, ez? Nolabait, herritarren erabakitzeko eskubide hori nolabait ere, zapusten da bide horretatik, edo uko egiten zaio, herritarrek era legitimoan aukeratutako ordezkaritza horrek hartzen dituen erabakia hori, eta hori oso larria da, ez? Ikusten ari gera Espainian nola demokratizaziorako egiten den saiakera orok sortzen du horrelako eskuin mediatiko, politiko eta judizialaren oldartzea, disimulo hori gabe defendatzen dituztela beraien interesak, eta horrek izen badu, eta da 2018ko regimena, eta esango nuke badala gereia, nolabait regimen horren hipoteka gainetik kentzeko, eta uste dugu honek eskatuko lukela erantzun bateratu bat, estatuko ezker plurinazionalaren aldetik ez. Bestalde, alor ekonomikoan ere Madrilen gutxieneko soldata igotzea proposatu du Yolanda Díazek, 46 eta 82 euro bitartekoa, neurri hori nahikoa izango da Euskal Langileentzat? Madriden erabaki hori hartzea oso importantea dela uste dut, baina egin berdinean importantea da ulertzea guk hemen erabaki beharko genukela gure gutxieneko soldata. Ze egoera sozioekonomikoa ez da berdina. Gogoratu nahi eta aurrekontuak adostu genituenean, edo gure abstentzioen truke aurreratera zirenean, hau izan zale espreski,
adostutako elementuetako bat, ez? Gure egoera sozioekonomikoaren araberako gutxieneko soldata bat ezartzearena. Ze Madrideko gutxiengo soldatarekin hemen pobreziaren atalasatik bera egongo litzake langile bat. Beraz, uste dut, burujabetasunaz hitz egiten dugunean batzutan badirudi, batzuk esaten dute, no, horiek ez dira jateko kontuak, ez. Burujabetasunaz hitz egiten ari geranean, besteik beste horrelako kontuetaz hitz egiten ari gera, ez. Hemen, gure errealitate sozioekonomikora egokitutako gutxieneko soldata bat ezartzearen garrantziaz. Eta hori, Madriden garrantzitsua den bezala, hemen premiazkoa ere bada. Beste neurri batzuk ere, inflazioari eta prezioen igoerari muga jartzeko, oraingo honetan Europako batzordetik datorrena, gasaren prezioa mugatzeko akordio bat egin dutena, zein iritzi duzu hartzen ari diren horrelako neurrien aurrean? Bueno, nik uste dut kontu honen inguruan premiazkoa dela sektore hori interbenitzea. Importantea dela herritarron oinarrizko eskubide bat eta hitz egiten ari garela ulertzea, eta zentzu horretan importantea dela bide honetan hartu behar diren neurriak hartzea, eta batez ere herritarrok energiarako sarbidea bermatzeko egiten diren planteamenduak egitea eta gainera estrukturalak izatera. Uste hori oso importantea dela, ez da inbeste partxeak hemenan jartzea, baizik benetan hemen arazoaren muinera ere joatea, eta benetan energia prezio razonable batean, baina batez ere denontzako energia hori bermatuko duten neurriak planteatu ahal izatea. Euskal Herrira itzulita berriro ere ezin dugu aipatu gabe utzi asteburuak ekarri duena. Igandeko bertsolari txapelketa nagusi hori, Maialen Lujambio berriro ere txapela jantzita, 3 emakume holtzaren gainean ere, nola ikusi zenuen? Bueno, nik oraindik hemen dakat pulseratxoa ezin kenduan, bizitako emozioak ezin kendu. Uste dut txapela inkuestionablea dela, ondo merezitako buruan kokatua dagoela. Ikarrerrizko bertsoaldiak entzun genituen 8 bertsolariengatik pasadan igandean, oso polita izan duzela bizi izan genuen guztia, baina bereziki nik aipatu nahi nituzke Alaia Martin eta Nerea Ibarzabalen bertsoaldiak. Uste Alaiak bereziki eraman gindula maindire artera, iaia bere bertsoalditan. Uste dut ezer ez dela berdin bertsolaritzan, emakume hauek bertsotan hasi direnetik, feminismoak blaitu duela bertso txapelketa ere, eta horrek ez dakala etzera hueltarik, horroltza gainean ikusi genituen besarkadak, lastanak, musuak, eta emozioak, eta elkarrukitze horiek ez direla beti izan bertsolaritzan, hori feminismoari zor diogu, eta espero dut datozen urtetan ere aurten irekitako bidean jarraitzea, emakume gehiago etortzea, ikusi genuen belaunaldi berria ere emakume aurpegikoa zela, eta niretzako oso polita, oso hunkigarria, eta bereziki feminismoak bertsolaritza ere eraldatzea ikaragarri pozgarri da. Emakume txapeldunak ere futbolean, atzokoan Mendizorrozan Euskal Selekzioak garaipentzen doa lortu zuelako Txileren aurrean, ezta? Baita ere, emakumezko futbolariak uste dut partido oso txukuna egiten, eta ofizialtasun hori aldarrikatzen, eta hori ere bereziki pozgarria da, emakumeak ere aldarrikapen horrekin bat egotea, ez. Armailak bete behar ditugu, kaso horietan ere, hori agian eguneko pena, baina uste dut ofizialtasunaren bidean ere aldarrikapen horretan danak egin behar dugula bat, eta hortan jarraitu behar dugula jota fuego. Eta urtea amaitzen ari da, eta Euskal Presoen egoerari buruzko balantzea egiteko ordua ere ailegatu da. Sarek deituta mobilizazioak egingo dira Gabonen atarian, urtarrilako manifestazio handirako ere badago data jarrita, nola ikusi duzu azken urte hau presoen egoeran? Kezka hundiz, batez ere 3. graduen estrategia honekin ezartzen ari diren oztopoek uste dut oso egoera mingarriak ekarri dituztela, ez? Gainera, gradu aldaketa hauetan ematen ari diren oztopoak, esango nuke, mendeku politika baino ez dutela oinarrian, ez dutelako bestelako justifikaziorik, ez? Ikusi ditugu gainera oso egoera larriak, bereziki buruan dut orain Xabier Atristain, ze etxetik gertuko espetxean dago Martutenen, eta egun hauetan aita izan ez bada aita izatekotan da, eta kalean beharko lukenan espetxean bizi beharko bizi beharrik izango du egoera hau, ez?
bereziki hori dut gogoan orain, baina beste hainbatek antzeko kasuak dituzte. Uste dut etxerako bidean oztopo horiek guztiak gainditzea premiazkoa dela, urgentea dela, eta giza eskubideen aldeko apostu hori egiten dugun guztiok sarek antolatutako urte bukaerako eta batez ere urtarrileko manifestazio horiekin bat egin behar dugula eta aldarrikatu behar dugulako etxerako bidean oztopo gehiagorik ez dugula nahi. Nerea Kortajarena, Euskal Herria Bilduren legebiltzarkidea, eskerrik asko gaurkoan Hamaika Telebistara gerturatzeagatik. Zuei, mila esker. Hurrengora arte. Eta tarte baten ostean, itzuliko gara egunero bezala solasaldiari ekiteko, gaurkoan gurekin izango ditugu Jon Ansa eta Joserra Becerra orain arte. Kaixo, intzana izan izekue, eta hau da Metal, gure lehenengo bideoklipe, Juntxa eta Deun CD berrikue, zuloan. Malditos
Amaikak aplikazio berria du. Gaurtik aurrera, Amaika telebista edozein etxetatik ikus dezakezue. Smart TV aplikazio berriari esker gainera, munduko edozein txokotan dago eskuragarri. Sartu Google Play plataforman. Bilatu Amaika aplikazioa. Aukeratu Amaika. Instalatu eta gozatu edukiez nahieran. Euskal Herriko aktualitatea ikusteko eta jarraitzeko beste modu bat da Amaika telebista. Eguneroko gaiak alde batera utzi gabe, itzalean direnei arreta eskainiz eta tartea emanez. Errealitatearen Amaika alde ikuspuntu guztiak kontuan hartuta. Gertatutakoa, zuzenean eta eskura. Noiz nahi, edonon eta euskarri guztietan gainera. Telebista egiteko beste modu bat posible delako. Euskaraz, gertutik eta konfiantzaz. Egin dezagun, bat izan, Amaika egin. Eta egunero bezala, gaurkoan ere solasaldiari ekingo diogu jarraiera, eta horretarako gaurkoan gurekin ditugu Joserra Becerra, eguerdion. Eguerdion. Eta Jon Alsa ere gurekin, eguerdion. Egunon. Bueno, bendaren 21. San Tomas eguna, badakizue egun berezia, batez ere ekoizleentzat, Euskal Herriko hainbat txokotan ospatzen dena, baina batez ere Bilbon eta Donostian, eta Bilbon bertan izan dugu Aiara de Urreta lankidea goiz-goizean, eta berak kontatu digu zenolako giro egon dene gaurkoan pandemiaren ostetik lehen San Tomas egun honetan. San Tomas dela eta feria eta festa eguna da Euskal Herriko hainbat txokotan abenduaren 21 hontan. Bilbon eta Donostian ezik beste hainbat lekutan ere San Tomasak ospatzen dira. Gipuzkoan besteak beste, Azpeitian eta Irunen eta Bizkaian Lekeition. 2 urteen ostean aurten bai San Tomasak bueltan dira eta hemen Bilbon Areatza inguruak lehertzean daude. Herritarrak gainera gogotz ikusi ditugu eta baserritarrek ere pospozik gerturatu dira ona. Izan ere baserritarrentzat ezinbestekoak dira San Tomas bezalako feriak euren produktuak saltzeko. Ikusi dugu, zenolako giroak gaurko egunean, ez dakite planeatuta daukazuen gero kuku bat egitera hortik Bilbotik edo Donostiatik, talo bat jatera edo sagardoa probatzera. Nire kasuan pentsatzen dut ez. Ez animatuko, ez Jon? Bueno, nik bi jango ditut, nirea eta Joserraren. Hori da, aprobetxatu behar da, ez, horrelako egun batean. Baina batez ere ez, zenolako giroa, igertzen delako gogoak badaudela jai giro hori bueltatzeko ez, taloak jateko, sagardoa edateko, baina batez ere nekazarientzat ez, zenolako egun garrantzitsua den egun gaurkoa. Bai, nire ustez egun guztiak izan behar dira bereak, eta ez egun bakarra hiriaren erdian egoteko, baina, bueno, haientzat garrantzitsua baldin bada, eta haien salmentak ondo badoaz, ni posik. Ni ez naiz hurbilduko ez taloagatik, baizik eta, bueno, jendetza hori pizka bat agobiatzen dauelako. Bai, nik, bueno, San Martin eta Txerria hil behar da, ez da, hori da fetxa, eta gaurain San Tomas egunean, baserritarrak, produktua saltzera etortzen dira. Ni ados nago, azkenean, berez baserrian egunero ekoizten da, ez da, beraz egunero eros daiteke, baina egunero erosializateko baldintzak ere sortu behar dira, ez, askotan hitz egin dugu, prozesu hori azkenean, bihurtzen da zerbait oso logika gutxiko, oso irrazionala bihurtzen da gure lurrak ematen duena, hain garesti ezatea guretzat eta hain balintza txarretan iristea ekoizten duenari, lurra zaindu,
eta garatzen duen. Beraz hor badago gauz asko aldatzeko, eta San Tomas egunak festa kolektibo handi bada, handi egia gean, batzuentzat, baina iruditzen zait horregatik haratago ezin dugula ere ondorioztatu, ez festa hori egiten dugulako, ja kumplitu dugula baserri munduarekin. Bain zuzen ere, gerturatu gara gaurkoan, baserritarrengana, euren iritzia jakiteko, eta noski jaigiroa bai, baina salaketa ere, eta kritiko agertu dira hainbat bizituten egoerarekin. Gogo handiarekin, baina, oin bizkat makal. Moteltzu dago, oin salmentak, zaitu gara gauzak ondo apaintzen, eta espero dugu gaur salmenta honak izatea. Oraindik ondo, jende pilo dago hemen. Aurten da nire lehen urtea hemen Santo Tomasen, eta ondo. Eguerdian, batez ere. Nahiko ondo, eguraldi ederra eta nahiko ondo dago. Jendea etorri da erosteko gogoek. Jendea eskertzen du guk hemen egotea eta ikusten da mugimendu asko gaur. Eguraldi ona eta jendea oso pozik eta gogoekaz. Ari gara saltzen eta goiz-goiztik gainera. Ondo doa, egune ona iten dau, eguzkitzue eta ondo. Undino guizetitzu da, emetik guerdirako, saltzen badugu ekarri duguna. Ontsa hasi da geixen bele, lehen orduan nahiko lasai egon gara, baina oin oso politxo gabiz saltzen, bai, saltzen gabiz, jentie oso gustora barrez, urte bizen San Tomasik ospatu gari, posik, bai. Niri ez duzta gustetzen, ze azken finean betidanik izan da plaza berrian salmentak eta, orduan geure ubikaziotik edo gure gure lekutik arteatzea ez duzta gustatzen, da ganera erabakize hori hartu daue gutaz aparte. Niretzat ondo dago, ez dakit beste urtean nola funtzionatzen dela, baina aurten niretzat hemen guztiak ondo. Ni pertsonalki berdin zait, baina jendea hau pizkat holan enfadaute edo, ez dakit nola esan, ze azkenean jende asko pilatzen da hemen arenalean eta postuak saturatzen dira asko jendeagaz. Nik adibidez beti egona alde honetan, orduan nire aldetik ez dut nabaritu desberdintasunik. Hasieran eiten zan, hasi zanan eiten, eta ematen du putzu bet pena hori faltan dauelako, zango giroa. Ni urteokaz hemen egonaz, eta hemen be jente asko egoten da. Eska jentie deskolokaute daudana dela, askoaren aleko produktori topetan, ez dakiz zenbaki daukien, da pizkatzo bat hor dabiz, bai. Bepatzen zenuten, zenolako garrantzia duen lehen sektoreari babes ematea, baina egun guztiotan zehar ikusi dugu azken hilabeteotan zenolako egoerak pairatu behar izan dituzten, inflazioa, lehorteak, zuteak ere tarteko, eta beraiek ere ohartarazten dute, ez dagoela gainera belaunaldi aldaketarik, bizi dituzten baldintzak direla eta lehen sektorea izan daiteke desagertzear dagoela hemen bintzat. Eta egun honen helburua izan behar da, ekoizleen produktuak zuzen erostea eta ez taloa jatea. Taloa izan behar da horren ondorioz edo horren ondorioa, ezta? Eta justu badirudi aldrebez dela. Eta gainera lehen sektoreko ekoizleak guztiok pilatzen ditugu, gainontzeko lekuetan ez molestatzeko, ezta? Pizka bat arraro geratzen da. Talo ere produktu bat izan. Bai. Eta nola egiten duen. Egia da, esan eta orain gauza askon ondorioz geopolitikaren gatik, eta badirudi elikadurari garantzia gehiago ematen hasiko direla estatuak oroar, ez? Lehentasun politikoetan konturatzen hasi garelako ere, edo nonbait potentzia handien interesak eta gerrak hasten direnean, batean artoa ez dela iristen norabait, edo garia barkatu ez dela iristen ara, prezioak igo egiten direla eta behar dugula, faltan somatzen dugula, bertan ekoizten duguna, bizializateko, eta urte asko, hamarka asko, denbora asko daramagu
hori azten. Gure lurra antolatu dugu beste interes batzuen arabera, gure konsumoa kanpotik ekarretako produktuetan oinarritu dugu, lehen esan dugun dimensio irrazional hori, oso urrutitik datorrena, merkeagoa da bertan egiten duguna baino, eta bar. Orduan, orain badirudi hasi behar garela remontatzen denbora eta ezin dugu. Hori da benetan daukagun problema, eta orain entzun ditugunean instituzioetatik eta zenbait mezu denbora asko gobernatzen darama jendearena, orain erdigunea kokatuko dugu lehen sektorea, ze oso garrantzitsua etorkitzen da, baina hori ez da erori besterik gabe, ez da erori merkatuaren, ez erori da, ez delako inongo politika aktiborik egin, edo egin baldin bada kontrakoa izan da, ez da? Hala izan da. Eta zenolako, entrenatu guztiok zenolako inpaktuak dituen baita ere ekologiaren aldetik, ez? Bertako produktuak kanpora eramatea, bertan ikusten direnak kanpotik ekartzea, ez du inolako logikari, ez da? Bai, klima larrialdia badator, gauza horietatik, ez da? Kanpotik eta oso urrunetik ekartzen badituzu gauzak, prezioekin nahiko harrituta geratu nintzen, ze pasaden astean esan zuten, frutak oso garesti daude, batez ere, gereziak eta pinudiak, eta pina. Eta ni geratu nintzen, gereziak nola ez egon daitezke merke justu abenduan, ezinezkoa da, eta nondik ekartzen ditugu gerezia, suposatzen dut Hego Ameriketatik edo. Orduan, ikuspuntu horretatik, ez da bakarrik klimaren eragina edo ingurumenaren eragina, baizik eta gure prezioetan nabaritzen dugula, munduko beste aldetik ekartzen dugula, eta hori ordaindu behar dugu, gasolinean edo erregaietan, ez da? Bai, kontsumorako hausnarketa bat, bideratzen du honek, eta baita ere Gabonak ikertu ditugula bihar eta etzi Amazoneko langilek grebara deitu dute, berriro ere, Trapagarango lantoki horretan, eta behin eta berriro ere, mai gainean jarrita, justu, egun horietan izango dela greba bai, Olentzeroren atarian, baina beraien lan baldintzak hobetu nahi dituztela, ez da? Bueno, haien lan baldintzak dira, sindikatuek azaldu dute oso ondo, eta horretan ez nahi sartuko, baina nire hausnarketa izango da. Esan zuten ekonomia digitala edo digitalizazioak ongizatea ekarriko zuela gizartera, eta nik ikusten dudanez justu aldrebez izan da. Banaketa, ez dakit Amazonena, baizik eta Globo eta gainontzeko Ridersen enpresak, zer ekarri dute? Gure ongizaterako edo gizartearen ongizaterako dago oinarrituta lan baldintzak azkarretan eta langileen pobrezian. Orduan, ikuspuntu horretatik, birpentsatu behar dugu, ekonomia berri mota horiek horien atzean zer dagoen eta zenolako gizartea sortzen ari den. Hori da, ez azkenean gizarte dual bat ari gara sortzen gero eta dualagoa dena, ez da? Badira aldaketa hori ongizatearekin lotzen dutenak, konsumitzeko modu batekin eta oso pozik egon daitezkenak horrekin, eta badira hori horrela izan dadin, inolako ongizaterik zaukatenak, ez? Beraz, hor dualismo bat badago. Nolabait prekarietatean oinarritzen den eredu bat, ondaso jakin batzuetan eta bizimaila batera iritsi ezin duena, eta beste bat, nolabait, gozatu dezakeena, beste baldintza batzuekin, eta geratzen dena da, bi zera dualismo horretan, eta biak dira langileak, langile prekarioak edo prekariatua ditzen den hori zenbateko volumen hartzen duen, eta besteak zenbateko hartzen duen, eta hor kezkagarriena da tendentzia. Diferentzia horiek gero eta handiagoak izate, eta beraz, gizarte gero eta dualago batera jotzea, ez da. Amazon dago, jendeak Amazonetik erosten duelako. Bai, argi eta garbi. Eta zuk esan duzuna, bi abiadurako gizarte bat sortzen baldin bagara, poliki gizartea apurtuko da.
Eta hori da kezkagarriena, da hori langile pobre eta gainontzeko langile. Eta gizartea apurtzen denean, gero zirrikitu horietatik sortzen da ultraeskuina eta populismoak, eta orduan ez gara harritu behar gauza horiek gero eta sarritan ikusten dugunean, gauza baten ondorioz dago bestea. Bai, hori da, ez? Azkenean, ultraeskuinaren gorakadak, segurazki bi dimensio edo bi ezaugarritu bat hori da, egoera material etorkizun eskaseko bizitza proiektuak, ez da? Egoera material txarrarengatik, prekarietatean bizitzaren eta bestetik, injustizia sentimendu batek ere, ez da? Alegia, badago, eta askotan, belaunaldietan ere ikusten ari gara gero eta gehiago, ez? Arrakala hori, baina badago injustizia percepzio bat ere, gero eta handiagoa dena, eta hori egia da, ultraeskuinak bideratu dezakela edo etorkinen kontra, edo demokraziaren kontra momentu batean, alegia errua demokrazia bota, ez, Joserrak esan du, digitalizazioak ongizatea ekarreko zuen promesa bat egon dela, baina gero ez dela bete. Zer pentsatu behar du langile batek esan diogunean ongizatea etorreko dela digitalizazioarekin, eta gero prekarietatea jasan duenean. Hor, badauka amorru edo aserre bat, ez, bideratu daitekena hortik, ez, azkenean, promesa faltsu asko egin direlako edo egiten ditugulako, ez da, eta nik ere bai, agian, ez da, eta demokraziaren balioak, ongizatearenak, progresoarenak, eta bizi estilo horrenak, eta horrek sortzen du arrakala handi bat, sortzen du amorru bat, sortzen du deskonexio bat, zirkuito instituzional eta politikoarekiko, eta hor dago aukera handia oportunismotik hori guztia aprobetxatu dezakeen jendearentzat, ez da? Bai, eta nik izteko esango nuke oso garrantzitsua dela sindikatuen papera egoera horretan. Ze azken finean langileen borrokak eta sindikatuen denuntziak eta funtseskoak dira langile pobre horiek bakarrik ez egoteko eta ultraeskuinaren esku ez geratzeko. Arlo politikoari begira ere jarrita aste honetan zer esana ematen ari delako, ez da, Madrilen gertatutako hori, auzitegi konstituzionalaren erreforma hori legebiltzarrean egingo zena geldiarazi duelako auzitegi konstituzionalak berak, krisi instituzional bat piztuta, ez, boteren arteko krisi hori eraginda, zenolako irakurketa egiten duzu gertatutakoari buruz? Bueno, a ver, irakurketa bakarra izan behar da, eta epaileen papera tamalgarria dela, utzi ditugu epaileak arlo politikoan jokatzen, eta hori oso arriskutsua da, eta orain ikusten ari gara. Justu kasu honetan bi atal daude. Alde batetik dago azala eta gero mamia. Eta azala da, legea korrika onartzen den prozesuan epaileek aukeratu dute edo hartu dute aitzakitzat hori prozedurak ez direla bete. Eta Europar Batasunak bat etorri da iritzi horrekin. Baina hori da azala, Eusko Jaurlaritzak ere hainbat eta hainbat lege onartzen ditu, inolako txostenik gabe edo behar zituzten txostenik gabe, baina hori ez da egon behar borondate politikoa edo borondate demokratikoaren gainetik. Prozedurak ezin dira funtseskoak izan behar, funtseskoa izan behar da, hori, boskatu behar dela. Gero konstituzionalak esango du, bertan bera utziko dut lege hau, baina ez boskatzea eta geliaraztea boska bat hori bai tamalgarria eta hori da mamia, kontuaren mamia, nire ustez. Bai, ados nago, metafora hona da, azala eta mamiaren ze bat gauza bada, gobernua sartu da horrelako esprin legegile batean, eta uzet horri egin altzezkio kritika politikoak, zilegiak direnak eta seguraski arrazoizkoak ere, baina gero dago konstituzionala bera, tresna bezala, ez? Eta ez gerari bakarrik erabakiaz, edo konstituzionalak hartzuen erabakiaz, ez? Ari gara sistemaz, beraz, sistemaren funtzionamenduaz, ez? Azkenean nik ez daukat zalantzarik, auzitegi konstituzional bat egoteak,
auzitegi konstituzional bat ez egotea baino demokratikoagoa izan daitekeela paperean, ez? Berme bada, azkenean auzitegi konstituzionalak nolabait babesten du konstituzio gilea dela herria, berez, ez? Herriak konstituzioa babesten du gobernu baten gehiegikerien edo autoritarismoaren aurrean, adibidez, ezta? Arazoa zein da, tresna demokratikoak erabili daitezkela modu oso bihurri eta makur eta okerrean, ezta? Eta Estatu Espainolaren kasuan ikusten dugu hori ez dela zerbait orain gertatzen hasi dena. Baizik hori ohitura badela, ezta? Horren erabilera ohitura bada. Nolabait zirkuito demokratikotik haratago ere badaude beste interes eta beste botere batzuk estatu guztietan daude, pribatuak direnak, ezain pribatuak direnak, eta Espainiar estatuan ere, ezta? Eta hori da benetan larria. Hori da benetan larria, nola tresna batzuk erabiltzen diren helburu ez oso demokratikoetarako. Eta nik uste dut, estatu kolpea aipatzen denean, izan hiperbolikoa edo ez, baina aipatzen denean horregatik aipatzen da, eta ja, bigarren mailan azalan gelditzen da, azalean Joxarrak esan duen bezala bestea, ezta? Baina ohitura badago, Katalunian gertatu da, hemen gertatu zen. Hemen lehendakari bat eduki genuen, eta segurazki konstituzionalak beste erabaki bat hartu izan balu, lehendakari hura, ez da, Alderdi Popularraren botoi esker lehendakaria izan zen hura, segurazki etzan inoiz lehendakari izango, eta horrek baditu ondorio ikaragarriak, pentsatzen hasten baldin bagara. Dena den uste dute ados zaudetela, ez? Gertatutakoa larria izan dela, horrelako aurrean, ez? Entzun dugu Pedro Sánchez esanez, konstituzionalaren erabakia onartuko dutela, beste bide batzuk hartuko dituztela, legezkoak direnak, lege proposamenarena aurrera eramaten saiatuko direla, baina zuen ustez zer egin beharko litzateke horrelakoak gertatzen direnean? Zein bide hartu beharko litzateke edo zen? Ni ez naiz legeetan aditua, naiz eta hori legebiltzarrean egon ginen, baina hor legeak egiten dira, baina behar diren bideak horiek onartzeko oso bihurriak dira batzutan. Kasu honetan, zergatik konstituzionalak ez du baimendu bozketa. Bozketa egiten baldin bada, legea indarrean dago, eta legea indarrean dagoenean, berrizten da konstituzionalak berak ikusi behar duen legearen konstituzionaltasuna. Horrezegatik da estatu kolpe. Beraiek geldiarazi dute euren berriketa, ezta? Orduan, nik ez dakit ze bide daude hori geldiarazteko, baina ulertzen dut estatuko presidenteak ezin duela esan, ez duela onartzen konstituzionalak esandakoa, baina nik ez ditut oso argi ikusten ze bide hartu behar dituzu, hori gainditzeko. Bai, klaro, lehen Joxarrak oso ondo esan du, prozeduraren zentzua zen da, ez? Prozedura da, posibilitatu behar duena, ahalbidetu behar duena, kasu honetan borondate demokratiko bat, ezta? Hori da prozeduraren funtzioa, ez traba jartzea, ez evitatzea, ez ekiditea debate publikoa, ezta? Edo deliberazioa, ezta? Hori da, ez? Karo, zein da arazoa? Arazoa da, blokeatuta daudela epaileen gobernu organoak, baina blokeatuta egon daitezkeela. Prozeduraren arabera, posible da, blokeatuta egotea. 4 urte daramate blokeatuta, eta horrek dakar, da azkenean kate bada, domino kate bada. Hemen hartzen den blokeatzean erabaki horrek, dakar agura eta bestea, eta blokeatzea erabaki du, kasu honetan, eskubiak. Aktore politiko batek. Baina hori posible da, sistema horren barruan gertatu daiteke. Horrek zer esan nahi du? Akats badagoela, aliga prozedurak ez daudela ondo, erabili daitezkelako modu oso makur batean, beraz, ni ere ez nahi inondik ere adituan legeetan, baina soluzioak izan beharko luke, edozen kasutan, hori ekidingo duen, ez dakituaren lege bat egingo dute, ez dakitu hori izango da soluzioa, baina hori egitea ekidingo duen, edo hori ebitatuko duen prozedura bat egitea. Eta, logika hutsez, alderdi batek blokeatu nahi badu hori ezin izatea. Edo, egotea bigarren aukera bat,
Edo zerratik ez, hauteskundeak egitea, eta herritarrek bozkatzea, beste herri batzuetan egiten duten bezala, zein izango diren epaileak. Ezakit, soluzioak prozedura aletik egongo dira, baina beti, berak esan duen bezala, prozedurak izan behar du bideratzeko, ez traba jartzeko, ez da? Eta hemen beste zehaztasun bat da, eta da bitxiena, eta da, konstituzionala ez dela botere judiziala. Hau da, botere judizialaren berrikuntza blokeatzea edo, ez du inolako zerikusirik orain gertatu denarekin. Eta beti aipatzen da hori aitzaki bezala, eta ez da aitzaki. Konstituzionalaren kontua da oso desberdina. Kura pilotzua berdin-berdin, ez da? Bai. Bueno, Jonek esan duena, argi dago. Botere demokratikoa ez da prozedura baten menpe egon behar. Inola ez. Espainian estatua badirudi beste bide batetik doala beti. Gezatatuko dugu, energiaren alorrari helduko diogu, badakizue aurreko astean fusio errentagarria lortu dutela, iragarriz dutela Amerikako estatu batuek, orain arte inork ez duela lortu fusio hori egiteko gastaturiko energia baino gehiago ateratzea erreakziotik, guzti honen inguruan argibideak emango dizkigu Aitor Urresti, bera da irakaslea Euskal Herriko Unibertsitatean, berriztagarrietan aditua ere. Eguerdion, Aitor? Eguerdion, bai. Zenolako garrantzia du estatu batuek aurkeztu duten berrikuntza hau? Garrantzia dauka, baina nolabait guretzat oinarrizko zientziaren barruan sartuko denuke, ez? Hau da, benetan une honetan ez dauka aplikazio praktikorik, ez? Garapen asko behar dugu oraindik ere fusio nuklearra benetan modu komertzial baten egoteko, ez? Gainera, kontutan hartu behar dugu une honetan lortu daneko produkzio modua, ez dela benetan elektrizitatea sortzeko planteatutako produkzio modu bat, hau ikerketarako sistema bat da, eta ezin dau jarraian lan egin, ez? Orduan, garatzeko indik ere, lan nahiko daukate, nik beti izaten dut, ez? Nik 20 urte ja badara matzat lanean, baina karrera ikasten egonean esaten ziguten, 30-40 urteko epea zegoela indik ere fusioa modu komertzialean egoteko, orain aurrera pausu honekin berriz ere esaten dute 30 urte gutxienez behar ditugula, hau da. Badirudi sekulan abitzen ez deneko kontu bat dela, eta hori, indik ere lan nahiko dago hau benetan martxan ikusteko. Dena den ikusi genuen, zenolako iragarpen handitsua egin zuten. Energia berriztagarrien aditu gisa esango zenuke, ez? Behin 5 hamarkada edo gehiago behar direnean, ez? Energia hau garatzeko berriztagarrien taldean sartu dezakegu? Izatez ez da energia berriztagarria, zen azkenean hidrogenoa desagertzen da, helioa sustatzeko, baina hortze benetan berriztagarria ez ditzate izango, baina bai izango ditzatekela energia garbi bat. Baita ere komila artean ikusi behar dugu, ez? Egia da negutegi efektuko gazik ematen ez duela, hori alde batetik, baina bestetik pentsatu behar dugu radiazio pixkat baita ere sortzen dela, ez? Egia da epe laburreko radiazioa badirudila izango dela gertatutakoa, hau da, 50 urtetan irango duana, baina noitik ere, material horiek kudeatzeko arazoak baita ere sortu daitezke, ez? Orduan, niretzat agian, azterketa sakon bat egin ondoren, energia garbi moduan kontutan hartu daikegula, baina berriztagarria ez litzateke izango. Panazea bezala aurkezten ari dira, aurkikuntza hau, aipatu dugu energia garbia bezala, baina energia mugagabe bezala ere aurkezten dutela. Mugagabe hori benetakoa da, Aitor? Mugabe bai edo ez, hortze baita ere ikusi beharko dugu zenolako sistemaren bidez egiten duten, ez? Hidrogenoa unibertsoan asko dago, baina zenolako hidrogenoa behar dugun eta nondik ataratzen dugun hori baita ere aztertuko beharko litzateke. Danadan gertatzen dena da, bai material txiki, gutxi batekin energia asko sortzen dela, eta orduan zentzu hortan agortezintzat hartu geinke.
baina hori komila askorekin, ez? Eta nota askorekin, pixkat ondo aztertu beharko litzateke benetan, zenbateko behar duguneko baliobidea zenbatekoa dagoan, zen hidrogena, azken aldian hidrogeno berdeaz asko hitz egiten dugu, baina hortaz aparte hau ez da hidrogeno normala, baizik eta deuterioa behar da, eta hori ez da horren ugaria behintzat gure planetan. Fusioak beraz ez du ekarriko, ez? Gaur egun ditugune arazoen konponbide hori klima larrialdiari aurre egiteko edo eta energia krisiari aurre egiteko. Hori da, hemen batez be kontutan hartu behar duguna da naiz eta aipatzen direneko onura guztiak ekar ditzakeen fusioak, hau ez da izango biharko aukera bat, oraindik ere hamarkadak behar ditugu hau modu eraginkor batean eta komertzial batean martxan edukitzeko, eta gure arazoa biharko arazoa da, hau da, hasi behar garaia, trantsizio energetikoa modu sakon baten burutzen, kontsumoa murrizten, negutegi efektuko gasen emisioak murrizten, guzti hori gaur egin behar dugu, eta ez 30 urte pasata. 30 urte pasa ondoren, agian, salba behar duguneko mundurik ja ez daukagu. Eta orduan, ezin dugu fusioa hitzakitzat erabili, behar dituguneko aurrera pausuak ez emateko. Baitor Urrestimezu horrekin geldituko gara, eskerrik asko beste behin gurean izateagatik. Baita zuei ere. Bueno, Jose Rasuri galdetuko dizutenik eta behin. Zuk nola hartu zenuen fusioari buruzko berri hau? Berri zientifiko itxaropentsu bezala, baina Aitorrek esan duen moduan, ezin dugu itxaron. Ezin dugu itxaron, ez 30 urte, ez 40 urte, maizik eta 10 urtetan edo 20 urtetan trantsizio energetikoa bete behar dugu, eta horretarako energia berriztagarriak behar ditugu, baina orain, momentu honetan, erabiltzeko modukoak, eta ez geroago. Jon, aurrekoan ere zuri tokatu zitzaizunez, gai honi buruz hitz egitea. Bai, oso interesgarria, entzun dudan guztia, eta bai ados nago, ez? Nik uste dut, importantea dela, nire ustez herritar bezala etzeengo dute, ez aditu eta. Importantea dela ulertzea, ez dugula planeta salbatu behar, gure burua salbatu behar ditugula. Eta ematen du gauza ezberdina direla planeta eta gu. Eta ez dago B planik kasu honetan. Ezin dugu planeta hartu eta beste norabait eraman, edo ezin gara beste inora bizitzera joan hemen gaude, eta hemen bizi gara, ez da. Eta munduko energiarik berriztagarri eta merke eta eraginkorrena edukita ere, gaur egun daukagun bizimodua ez da eramangarria, ez da bakarrik energia konsumoaren gati bakarri bezik da, bizimodua bera. Konsumoak dakarrelako bizi estilo bat ere. Eta oso lotua dago individualismoari, ondasun desberdinkeriari, daude balore asko. Ez gara bihurtu planeta kutsatzaileak egun batetik bestera, baizik hori garapen ekonomiko, politiko eta kultural oso bat izan da, beraz. Ezin dugu pentsatu, aurkituko dugula horrelako barita magiko bat, fusioa izena duena edo dena delakoa, eta horrekin jarraitu ahal izango dugula orain arte bizi garen bezala bizitzen. Hori da horren interpretazio oker bat egitea adibidez, eta seguro batean baina egiten hariko dela, ez dut inor ikusi, baina negazionistaren bat hariko dela ja esaten, total, hemendik 40 urtera, suerte pixka batekin lehenago, historia hau konponduta dagoaz. Horrezegatik, berri hauek ondo azaldu behar dira, eta adituek azaldu behar dituzte, Jonek aipatutakoa ez sortzeko. Igual gertatzen da, planeta berri batekin hori aurkitzen dela, eta esaten da, lurra baino habitableagoa da, eta pentsa dezakegu, planeta hau apurtzen baldin badugu, beste batera joango gara, hori ezinezkoa da. Ezinezkoa da, fizikoki ezinezkoa da. Eta energia agortezina ere fizikoki ez da posible. Ze termodinamikaren legeak mugi ezinak dira. Orduan, ikuspuntu horretatik, eskertzen dut hori Aitorrek esan duena,
pizka bat argitasun botatzeko berri hauen gainean. Baina ez duzue uste horrelako berriek helburu hori izan dutela zeharka bada ere, ikusita zenola iragarri zuten lehenengo ez, berri oso potente bat egongo zela, eta gero ere kaleratu zutela berri hori? Jendea lasaitu behar da. Jendea pizka bat urduri geratu da, hori erregaien prezioarekin, eta badirudi, erregaien prezioa ez daukala inolako zirikusirik, baina bai, ze azken finean gehien erabiltzen dugun energia da hori, erregaiena eta beste aldetik elektrizitatearena. Orduan, azken urte pare batean, jendea konturatu da energia ez dela agortezina. Ez dela agortezina eta zeo zer egin behar dugula. Igual ez dakit gudak, batzuek pentsatuko dute, gudak energia lortzeko, edo, energia ez daukana, que se fastidie, edo, baina jendea pentsatzen ari da, zer egin dezakegun. Orduan, berri hauek dira jendea lasaitzeko. Lasai, zuk esan duzuna. Lasai egon, ze energia agortezina da, eta iristear dago gure irten bidea, eta ez da. Talka bat dago orduan, ez? Bidaltzen ari diren mezu lasaigarri horien eta beharrez etorriko den aldaketaren artean, ez? Klik hori egin beharrekoa da, ere? Egia badagoela eko-antxietatea edo ditzen da hori, ez da? Esatearen, adituak esan du, agian hemendik 30 urtera ez da mundu bat salbatzeko, ez da? Egia da, adituak hori egin behar du, alegia esan behar du, zientifikoki arriskoa ditugu, ez da? Baina egia horrek ere sortzen duela antxietate moduko bat, eta horrelako berriak lasaitzen dutela jendea ere, ez? Baina gero, badago beste dimensio bat ere, eta ikusi behar da ere, politika ere nola dagoen nazioartean momentu honetan. Eta, ez da gogoratzen duzuen txertoarekin, ez nola Errusiarrak atera zidan txerto batekin, baina ez zeuzkaten proba guztiak eginda, eta gero atera zidan Txinarrak eta gero Amerika. Zan, pixka bat, karrera moduko bat, ez, aurkikuntza bat, zientifikoa handi bat egiteko ere, ez da, kasu honetan, une honetan, une politiko global honetan, eta datorren munduari begira ere, energia zoragarri bat, teknologia berri zoragarri bat iragartzeak ere badoka bere inpaktua maila politikoan, ez da? Hori ere nik kontuan hartuko nuke. Zure galderari erantzure, zergatik orain momentu honetan esan duten, ez duten itxoin agian, ez, urte batzuk, eta... Dena den itxaron behar ez dela argi gelditu da ez, ohartarazpenak baina eta berriro datoz adituen partetik, berriztagarrien aldeko apustua ere bertan da, baina baita ere ez, kontsumo eta produkzio eredua aldatu beharraren behar hori prest gaude horretarako? Berri hauekin jendea lasaituta, pentsatzen dut, ez. Claro, jendeari esaten badiozu, kontsumoa mugitu behar dugu, energia aurreztu behar dugu, eta bizimodua aldatu behar dugu. Oso lan potoloak dira aurre egiteko, eta justu kontrakoan esaten diezu, lasai egon, jarraitu kontsumitzen, eguberrian gaude, disfrutatu, San Tomas hor dago, argiak eta gera zaitez zure etxean eta zauden moduan. Baina jendeak pentsatzen du, geratuko nahi zonekin, ez da? Orduan, ikuspuntu horretatik, pedagogia falta izugarria dago, eta instituzioek beste alde begira daude, eta bultxaratzen gaituzte, horra begiratzeko eta ez beste aldera. Badirudi bidea dela ez ikusiarena egitearena, ez? Kope guztietan ere ikusi dugu zenolako neurriak hartzen diren, sakonera ez doazten horiek. Hala da. Azkenean, Joserrak ondo aipatu ez da, azkenean eraldaketa behar batean gaude, ez da, eraldaketaren beharra ez da bakarrik mundu zoragarri bat eraikin nahi dugulako, lehen esan dugun bezala, gure biziraupena ere bermatu behar dugulako, eta oreka batera jo behar dugu, desorekatuta dagoen mundu bat, orekatuta egongo den mundu batera. Baina, klaro, bide horretan irabazleak eta galtzaileak daude. Eta horrela, egoera honetan ere, irabazleak eta galtzaileak daude.
Orduan, erabakiak politikoak direnean, ze azkenean erabakiak politikoak dira, mundu guztiak pentsatzen du zer irabaziko dut eta zer galduko dut erabaki hauekin. Eta hor dago zailtasunaren muina. Zer bestela, zientziak, momentu horretan gauza asko esaten dizkigu, zer dan egin behar duguna eta zer dan egin behar ez duguna. Lehen prozedura hitz egin dugu demokrazian, orain politikaz hitz egiten dugunean berdin. Politikak lagundu behar du, ez posible egin behar du mundu orekatu bat. Geratzen dena da, interes asko daudela jokoan, eta hemen ondokoari begiratuta inork ez duela hor atzera geratu nahi. Eta uste dut, Ukrainiako gerrak horren adibide oso garbi bat izaten ari dela, hemen beste interes batzuk daudela potentzien artean, eta hau mundu orekatu bat egitearena neko bigarren mailan uzten dugula. Oso garrantzitsua da zuk esan duzuna. Zer galduko dut eta zer irabaziko dut. Eta geure arazoa orain da kapitalismoak eraginda arlo kulturalean individualismoa da irabazle. Eta horrezegatik da, zuk aipatu duzun hausnarketa, da individualismotik sortutako hausnarketa. Zer irabaziko dut nik eta zer galduko dut nik. Ez zer galduko dugu gizarte bezala, edo tribu bezala, edo familia bezala, edo herri bezala, zer galduko dugu eta zer irabaziko dugu. Baizik eta zer irabaziko dut nik. Orduan, ikuspuntu horretatik, zailagoa da daukagun erronka gainditzea. Azken finean, pentsatu behar dugu, ez dela bakarrik zer irabaziko dudan nik, baizik eta nire atzean etorriko direnak ze irabaziko dute, edo zer eukiko dute. Ez bakarrik irabazi baizik eta zer geratuko zaie urrengoei. Eta hausnarketa hori epe laburrean egiten da, eta ez epe luzean. Hori nahi nuen, ez? Epe luzerako begirada hori falta dela, baina baita ere era individual batean begiratuta, ez? Klima larrialdiko arazoak mahai gainean ditugulako dagoeneko, gurean ere antzematen hasiak garelako lehorteak eta bar, eta urterik urte horrek okerrera egingo du, soilik ez era individual batean pentsatuta, ez? Baina etorkizunera begira ere gaiak kezkatu beharko gintuzke, ez? Esan nahi dut. Bai, eta bueno, hor ikuspegi, bai, hori da ondorio zehatzak, ez da? Guztiok gero sufritu behar ditugun ondorio zehatzak, zeren hori oso garestiak balin badaude letxugak, zerbaitegatik da, ez? Hori ez zaigu gustatzen, hori ez dago gure, ez? Baina, klaro, zergatik nola iritsiaren horraino, ez? Azkenean, badago mundua ikusteko modu hori individualista hori, oso liberalismoaren adar ideologiko bat dena, pentsatzen duena, mundua eraiki dugula, edo munduak aurrera egin duela, edo gizaki espezie bezala horrela joan dela, lehiakortasunean, bata bestea baino hobea izatean, eta bar, eta badago pentsatzeko beste modu bat, kooperazioan oinarritzen denak, ongizate komunean oinarritzen dena, eta bar, eta pentsatzeko modu horiek talka etengabean daude, eta debate honetan oso garbi ikusten da, ezta? Lehen ari ginen Alemaniako berdez hitz egiten, Jose Ratani ordezera kanpan, baina nigo gogoan dut ere txikian nintzenean, ez? Alemaniako berdek nola zentrala nuklearrak izten zituzten, eta hor bat zeuden borroka bat, iaia idealista zena, ez? Bizimodu bageno, eta gero jende bat oso idealista zena, oso kontzientziatua egiten zuena zera, ez? Baina gaur egun ja, debate hau da kudeaketa puro eduro, ez da lau idealistak egin behar duten borroka bat, baizik ja ikutzen ditu gizarte baten oinarri esango genuke iaia guztiak. Horrezegatik beste iraultza kultural bat behar dugu. Berreskuratzeko gizakion edo amankomunaren balioa, guztion balioak, eta guztion etorkizuna. Eraiki behar dugu guztion etorkizuna, ez bakarrik nire etorkizuna, ze hori azken finean planeta berean ez da posible. Zure etorkizuna eta besteena lotuta dago. Orduan, beste iraultza bat kulturala eta ekonomikoa eta soziala, baina batez ere kulturala behar dugu.
Asko esatea da hori, gainera nondik etorriko da hori, ez? Herritarren partetik, instituzioek zenolako papera jokatuko dute horretan galdera asko airean, ezta? Bueno, hauxe da daukagun egoera, ere ate joka, eta gazari gehiagizko prezioa jartzeko neurria lortu dute Europako batasuneko kidek, 180 euro megabatordua hortxe jarri dute muga, zer iruditzen zaizue hartu duten erabaki hau? Europar Batasunean oreka anitzak daude eta mantentzeko oso zailak, ze batzutan kontrajarriak dira. Ze oreka mantendu behar duzu, ez duzu gaz gehiegirik nahi, ze transizio energetikoa egiteko gaza loratu behar duzu, baina aldi berean behar duzu geure ekonomia sustatzeko. Eta behar dugu, baina ez oso garesti, ekonomia mantentzeko eta ez oso merke trantsizioa ez puzteko. Orduan, oreka guzti horiek eta gainera gero daude herrien arteko orekak. Ze batzuk hau nahi dute, beste batzuk beste hori, orduan oso zaila da eta ikusiko dugu, baina behintzat badugu esperientzia bat hori energia elektrikoarekin sortutakoa, hau da, excepzion iberikoa, eta niretzat garrantzitsuena da esatea merkatu librea ez dela bidezkoa prezioak sortzeko. Eta ditugun baliabideak banatzeko edo justiziaz banatzeko. Eta hori da garrantzitsuena, ze orain arte Europar Batasunean merkatu librea zen el totem, eta neurri honekin egiaztatu dute ez dela horrela. Ze guk prezioetan sartu behar gara eta banaketan sartu behar garela. Niretzat horrezegatik da garrantzitsua. Merkatu librea eta justizia, oksimoron handia, ez? Bai, pentsatzu libre hitzak hainbeste gauza txarrekareko zituen ez, merkatu hori daukene amentzat. Nik uste, Europak hiru erronka nagusi dituela aurrean, ez? Bata da Europar espazioaren demokratizazioa. Momentu honetan estatuen klub bat da, eta horrek asko zaintzen du kontuak ematea. Europar Komisioaren politikak eta herritarrak oso deskonektatuta daude. Badago legebiltzar bat, demokratikoa dena, baina legebiltzar horren ahalmenak oso txikiak dira, komisioarekin konparatuta, eta benetan azkenean estatuek agintzen dute, eta ez dute konturik eman behar herritarrei, ezta? Beraz, hor demokratizazio bat eman behar da, eta erregioen etorkizuna, eta horretzera asko dago. Bestea da ongizate eredua, Europako ongizate eredua. Eta bai, hor merkatu libreak bere horretan, ez bali badu funtzionatzen Frantzian, ez badu Italian, Alemanian, herrialde nordikoetan, zergatik pentsatu behar dugu Europa mailan, orduan hori nola harmonizatzen dugun. Nola esaten dugun, 200 milioi, orain ez dakitzen gauden Britaniarrak joan direnetik, baina 250 milioi Europar hiritar baldin bagaude, berdine esan behar du Greziar hegoaldean jaiotzeak edo Estokolmon jaiotzeak. Osea, ezin du izan nu jaiotzean guztiak, orain ongizate eredu bat, noski nik defendatuko dut nire ongizate eredua, ahalik eta zerana, ez da? Zabalena izatea, baina harmonizatu bat, fiskalidade harmonizatu batekin, eta politika eredu, hemen esan da, merkatu librea eta ondasunen mugimendu librea eta hori izan da, totema esan duzu, ez da? Bueno, totema ez da izan, Europar eredu soziala hor dago, hor ateratzen da, Lisboan aterazan, saiatu ziren konstituzio hartan eta zera sartzen eta bar, baina dago pixka bat, esaten den bezala, oraindik egin gabe, ez? Eta hirugarrena da, nazioarteko politika egitea, segurtasun espazioa sortzea, Afrikarekin, Amerikarekin eta bestelako harreman batzuk eraikitzea, baina guztet horrek guztiak batera erantzuten diola zera horre, behar horri. Bueno, luzatu genezake solasaldia asko, konplexua delako eta hainbate abia puntu daudelako, baina menutzi gaurkoa ere. Eskerrik asko beste behin ere Jose Becerra eta Jon Antza gurean izategatik, eta ordu betatik aurrera eguneko albiste nagusiak Karolina Suarez lankidaren eskutik ondizan. Gu tokara eta orain ikusiko zuen bideoklipa Utxabesa Inotza abestierena da. Bideoa Maria Muriedasek eta Simon Agirrek egin dute.
Eta zer gehiago, Mikel? Zer, abestia dauzka kolaborazio batzuk, Kiliki, Juanjo, espalakiko abeslaria, eta Josu Simun, berakoko eta Lukikeko gitar jole eta abeslaria. Eta hori, bideoklipan bertan ikusten da, grabaketa egunean izan genuen eguna edo egunaren aburpena, eta emaitza nahiko kuriosoa beratu da, bai abestiarekin eta bai bideoarekin berarekin. Así que hori, disfrutau. Bai, chill.